Bandera gorria orain bera, itxaso zordaileak bidali ditu manera, patroiak eta arraularia. Eta Erne orain Hondarribi Urdaibaien parera hurbildu da, 3 segundora Kaiku eta San Juan. Eta Hondarribi ere, Gose galantarekin hor, pausuren bat eman nahian. Momentuz, aipagarria zera da gaur Mikel Orbañano, entrenatzailea bera, barruan dela, eta nere txartek duela atxeden eguna, titularrei dagokienez. Eta ez daude ez Hondarribiarrak opariak egiteko baserrik. Alba da, bandera bila gaur ere bai. Bai, borroka oso, denboraldi polita egiten ari dira, esan hori, bi bandera irabazi dituztela, Gipuzkoako txapelketare bai, Kontxan ere zailkatu bigarren igandean, bigarren egitea lortu zuten. Hemen Urdaibai eta Hondarribi leian, 6 segundora, San Juan eta Kaiku. Binakako leia dugu hemen. Eta segar. Hemen maniobra garaian, Urdaibai eta Hondarribi, Hondarribi eta Urdaibai. Eta Hondarribi hobetago. Hondarribiak itxiago, hobeagoa. Ja, pixkago bakin, baina azkeneko estropak ondo egitera, ez? Eta ondo bukatzea. Ja, ikusi ditugu estropak onak egin ditugula. Eta gaur ere, beste estropak eharra egiten dugu, ez dakit. Irabazteko helburuarekin Hondarribiarrak eta orentxe gaurko momenturik onena hor dute, segundu pare bat Urdaibairi, San Juan 16ra, Kaiku 17ra. Pare-parean doaz biak, maniobra egiten Urdaibai, pixka bat aurretik, hobeto Bermeotarrak orain irtera honetan, Hondarribi bigarren, Hondarribiri 3, Txiran eta Astillerori 12. Gero zelkapenean hor tartean Pedreña izango genuke, jarraian Kaiku. Gero San Juan eta San Pedro. Eta une honetan Kaiku matematikoki ligako txapelduna litzateke. Pedro Mari abando dauko gurekin, Facebook ordezkaria, ratzaldun Pedro Mari. Bueno, ez dakit, aldaketa gehitxo gaurkoan, akaso biharko estropadan pentsatzen dut horretzarekin. Hondarribia horre hirugarren kale horretatik izugarrizko estropada egiten ari da. Ikusten da arraunke eta oso polita gino 35-36 paladan eta Urdaibairi hor dira, hor dira. Segundo bateko tartean hortxe dira. Zulaikari oiu egin dio, Aranberrik, oso garrantzitsua izango da maniobra. Hobeto Hondarribia. Bai, horrengo honetan bai. Hala dirudi, baina ikusi egin behar da hor dagoen trapailarekin gero nola moldatzen diren ontziak. Baina hemen bandera bila, Hondarribi eta Urdaibai ari dira, Erne Hondarribirekin ligako 3. garaipena nahi dute eta Ama Guadalupeko trainerukoek baserri. Bai, eta aukera politak, nik uste dute animoz oso ongi daudela. Eta Urdaibe bizalako talde batei orain momentu honetan 2 segundu ila ontzi bat aurretik joteak, nik uste dut animoak emango dietela Hondarribiarrai eta oraingoz etekina oso politatzen. Momenturik onenak dira hauek Hondarribiarrentzat. 3 segundu. Entzun Amunarriz. Honekin ez dugu! Segi! Zire! Ontzi bateko errenta du Ama Guadalupekoak. 2 segundora orain zerbait sartuta berriro leian Bermeotarrak. Ikaragarria izango da burruka, aurreko txandan ere Tiran eta Astilleroren artekoa ikusgarria izan da baserri, eta hau ere zoragarria doa. Bai, izugarria, eta nik uste dute Hondarribiak arraunkera galdu gabe, 37 paladan eta luze arraun eginez, eta buru... 2 segundora, ez dakit, aukera gutxi daukagu, baina ondo duzen bezan ez dakuna bandera irabazit, baina, bueno, eta hori irabazten zorion du emetik Hondarribikorik. Zer moduz herria eta herritarrak Kontxako bandera irabazita gero, azte honetan?
oso pozik, kristolez ospartu dudanok, eta oso pozik. Astelenean esaten zenigun, Jose Manuel Francisco konbentzitu behartzen duela geratzeko. Berdinean eman dutela, bigarrena Hondarribikoak segundo bat atzetik, hirugarrenean denbora berdina, eta lehenengo txandakoa esaten bagendun ez genitu lolako estropada asko ikusi oraindik eta gutxiago bigarren txandakoare pixka bat lehenengoan berdintxu izan da, eta denak hemen, eta Hondarribiako taldea oso ondo. Lendena emate, bandera, Hondarribia entzat izango da Jaun Andreo. Hondarribiak hemen Bermeoko uretan garaipena lortuko du, 5 segundo orain, Hondarribik Urdaibairi. Hondarribirentzat Bermeoko 29. ikurrina Jaun Andreok. Handia eta garbia, Hondarribiaren garaipena, bai! Hortxe da orain, bigarren Urdaibai, 5 segundoko tartea bie. Miguel Mari, zorionak, espero altzen duten gaurko hau. Esperua, jakin duzu zer den hau oso zaila da, jaikuta ekipo hundio diez, oso pozik egile, sobre todo gure ekipua gazti horiekin, atzetik jende gaztia, gure pozak, egila, pozik nago, Hondarbitarretikan, gure herrietikan, ekipo hundielako, poza hundile egila, egila nago super orgullosua ekipokin, jende gaztiekin, beretikan, oso zorion ondila ekipo hori. Urteko 3. bandera. 3. banderak digan, egila ez da banderetikan, dago gure ekipo gazti horiekin, ze pozen gara, egon du jaiatan, egon du dire konzentratua, ezin jaiek egin, guk urte ekipa jarrandan, gaztiak itxian, pena beretikan mion, dago hau poza hundi egila. Gaurko estropadaren gakoan non egon da, Miguel Mari, zure ustez? Gaurko estropa ikusten nuken oso zaila da, minon, zaundile nuken, porque Mikel oso izila dago, ekipo gaztiek jarri behartzik minon, nola zen gaurko guadbila, emanak eta gauza, bera pentsatu du, eta nintzen zea bihar emango dula biharko jendie gaztiek entzat, reat emangula, egila, zorion ondila, sobre todo Mikel Orbaian entzat, Azierri eta ekipo guzieri minon, alare, haundilanea, Mikel dago el campeón del mundo mundial, egila, eta egila, Hondarribia, ostia, zorion du, denegri. Eskerrik askoa Miguel Mari, eta ea ikusi ezagun bandera nola jasotzen dute. Eskerrik asko Ibon, zurgeri. Hortxe ikusten duzue bai, Orbaian Osbera, Aldabenan Gontzalo Carrion, Ekaitz Aznar ere bai, estropada ikaragarria egin du Hondarribiak, eta bestetik, hantxe dira ligako garaipena ospatzen Kaikuko gizonak ere bai, gaurko Hondarribiarrak banderaren bila, eta Hondarribik izugarrizko estropada egin duela azpimarratu behar da, eta entenatzailearen apustu Aronos jaunak delegatuak esan digu. Aldaketak egiteko asmoarekin etorri da prestatzailea, baina trapaila hau ikusita gero, bada espada ontzi indartsu batekin atera, eta banderaren lehian sartu, eta irabazi. Bai, sartu eta eraman egingo dut momentu bat ere, ziaboga batzuk beraiek hobeak eman dituzte, bestean Urdaibaik azkarrago, baino azkenean etekina estropada guztiai amaiera, azken luze zati horretan horre hartu dute abantaila, eta Urdaibairi 5 segundo ateratzea uste dute asko esatea dela, lan asko egin behar da, eta Hondarribiko taldeak gaur lan izugarri egin du, eta bendikan zorion du talde osoari ez. Horta, Joseba Amunarriz, hori poza, hortxe tragotxoa ere bai, ikusi, ikurrina berarentzat, astindu ederrak emango dizkio, hortxe da, Joseba Amunarriz. Bermeoko 29. ikurrina irabazi dute, estropada ikusgarri bat egin eta gero. Bai, lehenengo txandak hori eskaini dugu, borroka lehia oso estua. Amunarriz, eta ez da ez makala Hondarribiarrek gaur hartu beharreko koroa. Eta 9 edizio jokatuta, aurtengoa 9. baita, Urdaibai 4 garaipen ditu San Miguel Ligaren palmaresean, Astillerok 2, Hondarribik Kastrok eta Kaiku bana, eta Arraunak gora orain, hor dituzue
Hondarribiarrak. Oio eta posa. Amunarritzek txapela Julen Castrillon. Ababorreko hankeko gazteari oparitu dio. Eta argi dago demoraldi handia egiten ari dela Hondarribiare. Bai, Mikel, gure ondoan daukagu Francis González Txabarri, Hondarribitarren beste ordezkaria gaurkoan. Bueno, Francis, zorionak, ez dakit, pultsako estropadak eta gero. Espero altzen duten alakorik. Eskerrik asko. Egi esan da, bueno, itxaropenak bagenituen, asteburu honetan estropada bikain bat egitea eta, bueno, banderaren lehian egotea, baina, bueno, ikusi dugu hortxe egon garela hasieratik. Urdaibaikin parean eta azkenean lortu dugu bandera hau nik uste dut merezita eta, bueno, denboraldia borobiltzeko bikaina. Denboraldi osoan edo bintza eta guztu dik. Hon bat egitea hor sabore hona uste izu eta datorren urteari begira jarraitzeko edo hildo berian lanean jarraitzeko gogoa, izugarrizko estropada egin du, esan dugu, luzez luze hor leia denbora berdinean Urdaibairekin borrokatze hori nik uste dut taldean.